Bueno, hori horrela bigatzean, eta goza pixka bat ematetik. Ez zer esan, ez ikumenik zer esan. Bueno, irakurriko dut. Egunon, aspaldi hartan, Laotze handiaren ikasle batea duen maisuak ondoko hitzak idatzi zituen. Ura eta zura ez dira batera herriak, baina heltzea bitarteko janarien zaporean hasteko erabili daitezke. Eman dezagun uraren lekuan oroimena jartzen dugula, eta zuaren ordez irudimena. Irudimenak eta oroimenak ere txanbolaren aurpegia eta burutzea bezain kontrajarriak ematen dute, baina liburua bitarteko ustatu egitezke. Horrengo liburua hau izan zitekean eleberria ere, baina heltze txarra eskatzen zuen, eta ipuinak soldatu zaizkit azkenean. Amairu guztia. Alegia, ontzi gehiago erabili behar izan ditu, baina txikiagoak. Alegia, aurkibidean zumariteke laburrean bada ere nolako usaina duten, baina bitarra bihurtzen dira horroa. Atal bakoitzak izena behar badu, bati liburuak paperezkoak dira emango niduke. Eta besteari izipeko konotak. Arrun zaizkigun gauza asko misterio hutsa direla aposten digu antzertiak. Irudipena daukat funtsean antzertiak ematen diola tankera borrokari, eta ikuspuntu horren argitan idatzi ditut batzuk. Eugenio Barba, Danimarkako Odin Ziater eskolako zuzendariari zor diot ohartu izana. Ondoko bi pasarteok argigarriak iruditzen zaizkit. Osimorun hutsa dirudien arren, antzezleari batzuetan bere absentzia interpretatzea dauki. Izu, larrialdi, gogo gero edo neurri gabeko zorionaren aurrean, denok jokatzen dugu eguneroko bizimoduan ez bezala. Esan bezala, liburu kontuak ere jorratzen dira horri hotan. Ez dakit etorkizunik bauten duten, baina behiala liburu ederrez beteta omen zeuden kutsazarrak. Izarrak bezala infinituak dira, orain ere, eta keinu egiten diote elkarri, baina izartegiaren handitasuna ezin da tutu zuruan barrena ikusi. Beraz, gero eta jende gehiagok ordenatzen ditu bere tamaina eta kolorearen arabera. Hortik aurrera zer esan dezaket. Egilea nire kasuan ez da egokiena bere liburuaren berri emateko. Ipuinok, seguru asko, gehiago dakiten niri buruz, nik bere buruz esan dezaketen baina. Izenburuak badaki, sukalde kontuak iradokitzen ditu, baina ez da ematen duena. Ez aldute baldin baitere Euskal sukaldaritzari eskenitako batetan atzerriratuko. Egia da plater preziatua dela, baina txipiroiak badu beste ezaugarririk. Alegia, bere pentsa erabiltzen du arriskuaren aurrean.